Emakumeetan Mekos Coruxo nagusitu zen, eta bigarren Ribeira eta hirugarren Cabo, laugarren Tirangero. Hori Galiziako txapelketa, Santiago egunean jokatutakoa, gainera Boiron, Cabokoen estropada eremuan. Bueno, epaileak hor dira, beste albiste bat gaur, semaforoak ipini eta kendu egingo dituztela. Hau da, hor bertatik pasa behar direnez gero gizonak, haien irteraren ostean, semaforoak kendu egingo dituzte, oztopo izan ez daitezen, eta horretarako prest ikusten ditugu. Eta hastear da emakumeen lehia. Haizeak zenbat iratzen duen, une honetan gorantz. Eta tankera segituen hartuko diogu, estropa eremuari. Semaforoak keinukaria da, mugitu egin dute, horregaitik zailtasun gehiago dituzte gure kamarariek, eta baita marinelek ere noski, hor barruan ari direnak. Eta bueno, semaforo keinukaria, bandera txuria, semafora gorri, berdea orai! Hasi da jaun Andreok estropada, eta emakumeentzat, hemendik igerileku paretik, Portugaleteko igerileku paretik hasi eta Bizkaia kolgante zubiaren azpikaldetik pasa, eta nolabait klasikoa, azken urte hauetan klasikoa bihurtu den irtera eta helmuga lerroraino joango dira, baina hori laburra denez, 822 metro luze bakoitzak, 4 aldiz egingo dute. Eta orotara, normalean baino, 550 metro gehiago izango dituzte lanerako. Normalean, itxas mila bat eterdi egiten dute, 2718 metro, gaur, 3228. Minutu eta 40 segundo gehiago gutxi gora bere egin beharko dituzte, hemen Hondarribia, ohiko eskifaiarekin eta garbi ikusten dena da, Baneria Perez patroiak, aurreko astean Portugaleteko sestaoko banderan barkatu, aritu ziren, lehenbiziko kaletik aritu ziren treniruek egin zuten bezala, erabat estriborra pilatzen hasi dela dagoeneko. Minutu bateko lana, Oriok Arrauni bat, Hondarribia eta Donostiarra 5 segunduko atzerapenarek. Lehenbiziko irakurketa, oraindik korronteak asko tiratzen duela. Oso engainagarri dago gaur hau, Donostiarran gaur, Miguel, aldaketarik nabarmenena, nire ustez behar bada, aldaketa Erika González, berriro ere patroi, nire kontutan hirugarren estropada badu eta Inder Paredes lehorrean geratu dena. Oriorentzat, hasiera behintzat ona, 2 segundo, Arraunen aurretik, liderra dira, sendotzeko eta konfiantzaz aritzeko baldintza hauetan, albiste ona hori. Eta hemen Arraun lagunaken kuadrilla, gaur berritasuna Sara Urbietak lehenbiziko estropada duela, hirugarren tosta baborrean, Saraika baino berriz, estribor hanketik, horre noiz edo noiz ikusi izan dugu, eta ez ditzen duke aurrera bota duena. Eta atxedena normalean titulara den Nagore Klaramuti, hori. Diferentzia gora, Oriok Arrauni 3, Hondarribia 8, Donostiarra 10 une honetan. Orion mugimendu batzuk ere bai, nabarmenena behar bada, Sandra Piñeiro, zera karri duela, hanketik eta kontrahanketik ikusi izan dugu, espalda estriborrera karri duela, Olatz Ortega gaur, hanketik, estribor aldetik, eta baborrean, Olatz Agirre Gabiria, gaur larun batean, laugarren tostara karri duela. Maialena Izpuru ere bai, 5. tosta baborrean. Hondarribia eta Donostiarraren artekoa ez da txantxetakoa izango, eta gaur albistea hori, 4 luze eta 3 ziaboga emakumeentzat. Beti komentatzen dugu, nolako garrantzia izaten duen emakumeen lehian ziabogak, gaur 3 dituzte, eta baldintzak... 3 eta 3 ere oso komprometitu. Petrol xamarrak. Ea lehenengo. Traineru bateko errentarekin hori jo. 3-0-6. Arraun lagunak 3-0 bederatzi. Hondarribia 3. Oso ziaboga ona, Hondarribiak nire ustez. 10 irten aurretik Hondarribia. Ziaboga oso azkarra nire ustez Hondarribiak. 3 eta 16 Donostiarrarentzat eta Hondarribiari 3 eta 17 hartu dizkiote, baina maniobra ostean 2 segundu bizkorrago doa Hondarribia. Ea orain Hondarribiak, Arraun lagunak eta hori zerbait errekuperatzen dira. Hor ikusten duguna da, begira, Orion nola joan den eta Arraun ere bai estriborrera, alde neurrian haizea libratzeko, naiz eta korronte gutxiago.
Bueno, aurrez grabatutako entrevista ere ekarriko dugu pantailetara, eta Donostiarako arraunlari bat ekarriko dugu hain zuzen ere, Alaitz Olarte. Bai, estropara eremu berezia, berria, nik uste, metro gehixio daude, eta bai, gaur ziabogak izango gea erabakigarriak nik uste. Ez, beste estropak betzela prestatu dugu, estropa bat gehiago da azkenean, ja atzera kontaketa batian sartu gea, 6 estropa gehatze dira, eta hau da besteak bezain garrantzitsua. Badakigu zailean goala, lehia hasieratik handao, oraingoz 3. postuan gaude, baina ez dakigu hor bukatuko dugun, guk estropadaro jarraituko dugu dena ematen, eta alik eta estropada honenak iten. Donostiarra 15 segundoko atzerapenarekin ez dabil finegi, Orio kontrolpean du estropada, gogoratu gaur 4 luze eta 3 ziaboga emakumeentzat, 4 segunduko errenta Oriok 4. kale horretatik, eta Hondarribia eta Donostiarraren artekoa benetan beroa da. Donostiarrak gogoratu zerkapenean 13 puntu dituela, Hondarribiak 11, playofferako ontzia izango da 4. eta bi hauen arteko burruka hau, lehia hau, uste dut oso gordina izango dela ibo. Hala ematen du, Badakigu Hondarribiak nien estropada ona egin zuen, hementxe bertan, pasaden igandean, une honetan aurretik, arrokeriari gabe, 4 segundorekin, eta beste ere ditzen zait, une honetan, giroak une honetan, goxatu aldi bat edo baduela. Dudarik gabe. Ufada gogorragoarekin, atera direla, duela 5 minutu terdi, 6 minutu eskaz. Haizearen indarra momentu batzutan erdira jetxi da, eta beste batzutan erditik bera. Iruditzen zait joera behar bada hauxe izan dezakeela. Marea aldaketarekin, hor izaten da, begira Orio orain, erabat, estriborrera, baina beste, ziaboga baliza ere, nahiko are eta aldera dagoelako, eta ala sartu behar duelako. Beste datua, Mikel, zenba galdu ditu Hondarribiak lehenbiziko ziabogan, 10 galduak bazituen Oriorekin. Orain 11, esan nahi du, beherantz, proportzio berean ez dela galtzen ari. Nire ustez, oraindik korronteak, ikusten ez den horrek, berantz tiratzen duela. Baduela bere eragina. Kontua daz, nahi baino zati laburxeagoa duela, Hondarribiak hori aprobetxatzeko. Gainean dituzte balizak, eta lan erditan orantxe. Gogoratu luze bakoitzak, 822 metro dituela. Gaurkoan jakina. Hor da hori jo, 6:25. Arraun estuago sartu da, ateratzen, Bai. 3 segundora arraun, orain Hondarribia. Amarrera. Eta oantxe dator. Donostiarra. 16ko atzerapenarekin. 6:35 Oriok, Arraun Lagunakek 6:28, Hondarribiak 6:45, Donostiarrak 6:51, eta maniobra ostean, segundutxo bat zabaldu du Oriok bere errenta, orain 2. 5 segundu. Hondarribia berriro ere, Portugalete aldeko bazterra bilatuz. Hor begira, ez olatu, begira, ez olatu. Olatu horiek hemen ikusten ditugun hauen arrazoia, hause da. Haizeak alde batera tiratzen duela, korronteak beste. Orain Hondarribia, Orio eta Arraun Lagunakekin berriro ere galtzen. Tarte handia, Hondarribik Donostiarrari, atzekalde horretan dagoen lehiari begira, 7 segundo, 2 traineru eder, Ibon. Ondoko kaletik, 7 segundo eta azkeneko estropa dagoetan, joera hori pixka bat ari da nagusitzen, Bai, ematen du Hondarribiak sentsazio hobeagoak eskaini dituela, azken 2 asteburu hauetan. Gipuzkoako txapelketan orduan oso ondo, bigarren. Estropada oso dotore egin zuen, itxaso errea hartan ere. Begira, nahiko ari zaigu erakusten dagoeneko 8 minutuan Ibaia. Donostiarren maniobra, Erika González, patroilanetan. Eta Orio badoa, 8-9 segundura doa diferentzia. Maniobra errepikatuta, eta zuzenean, Oriok 3 traineruko errenta, Donostia Arraun Lagunaken aurretik, Hondarribia 19, Donostiarra 27. Espero genuen, diferentzia handiak izango zirela gaur. Ikusirik estropa eremuaren egoera, Gaitzabaleko ura hauetan, eta horrela ari da gertatzen. Proportzio honetan jarraitu ezkero, behar bada, gaur baino diferentzia handiagoak
Koruñan bakarrik, bigarren egunean, orduan tarte Zabalarekin, irabazi zuen, Santi Zabaletak prestatutako kuadrilak, gaur bide berean da. Bueno, eta Galiziara joan denez ibon, gogoratu, han izango dela Espainiako txapelketa hurrengo asteburuan, San Ignacio egunez Euskadiko txapelketa Hondarribian, eta hurrengo asteburuan, abuztuko lehen asteburuan, Galizian izango da Meiran, baina Meira Arraun elkartearen estropada eremuan izango da leia, eta gogoratu, Euskadiko txapelketari begira, hor sartu direla Ibaika eta Zumaia, Gipuzkoako ordezkari bezala, eta hauek Ete-ligako bindartsuenak direla. Gaur Ete-ligan Tolosaldeak irabazi du Kolindrezen, erlojupeko lanean, Ibaika bigarren, gero hirugarren Kaiku, laugarren Deustu, bosgarren Izuntza eta orain arteko liderra Zumaia seigarrena izan da. Gero San Juan, oso segundu gutxitan ontzi asko, eta hor kaltea Zumaiarrentzat izan da. Bueno, hor da berriz ere Orio. Azken ziaboga Oriotarrentzat. 9:55. Ongi libratu dute. Da Arraun, 8 segundu gehiago, Arraun lagunak 10-0-3. Berriro Hondarribiak ere, aurrekoekin, diferentzia galduta. Hemen da Hondarribia. Zabaletik Nerea Perez. 22 gehiago, errenta ona dute, 10 eta 17. Arazo gehiago Donostiarrak. Eta 10 eta 25. Donostiarrentzat harturiko denbora, eta okerrik ezpada, aburrela amaituko. Oriok 10 segundura igo du, bere errenta, 11 ere bai orain. Goazen une batez Donostiarrekin. Ahí va más, ahí va a buscar. Arrastra equipo. Kanalaren erditik gato, Donostiarra. Ura, batez ere hortik jaitzen. Ze olatu, Ze olatu handia dago. Dia. Eta hori, jetxe egin dela izan. Hori da. Eta zalantzaren bat edo beste izan da Miguel, eta oker ezpanago. Bakoitzak ez du bere kaletik sartu, ezta? Ez, kontua zen, gizonezkoek gero, ibilbidean luze bi laburra direla, orain emakumeek egingo dituztenak, 822, baina beste bi luze 1946 metrokoak. Normalean da gizuen 1300 izaten direla, beraz hor tartea dago, eta eragin handia, askatasunez jokatu alizatea errentaren jabe izan ezkero, edota helmugati pasatzerakoan, zeren hor bi referentzia gehiago sortuko dira, 3 ziaboga horietaz aparte beste bi horietan ean ondi pasa behar ziren, bakoitza bere kaletik edota askatasunarekin, noski epaileen aginduak jarraituz, libre. Eta libre omen dira, eta horrek, beste xarma bat ere emango dio, eta beste garrantzi bat, patroien lanari. Mugitzeko askatasuna. Begira, hor beste detalia, uraren kolorea. Orain Orio doan hortxe, urazal urgain horretik, ispilua bezala, garbixia bezala, segituan hor, haizea harrapatuko du ontzi horrek. Hor garai batean, arrantzaleen artean eta, bista honeko marinelak oso preziatu ziren, da ez da txantxa, bain zuzen ere, horrelako xekauze. Urrutira ikusi, tantzeman. Ez da horrelako txantxa hori. Ez altzaizu iritzen, Ibon, neskentzat estropada eremua erresa ez dago, baina mutilentzat gero hor abra aldera joaten direnean eta hor zailtasun handiagoa izango dela gaur, beste estropada eremu ezberdin bat. Bai, erantxia itxasaldetik gertuago egongo direlako eta han oraindik ere urak gehiago naztu daitezkelako. Orio, erraz, ongi, dotore. Zeagora berriro ere. Hor hurbil, Zabaleta. Santik nahiago izan du eta nadete korronte aprobetxatu baino, haize gutxiago bilatu. Oriorentzat garaipena eta Eusko Tren bandera. Hor da Orio! Orio! Bai! 13-26! Hor da Orioren kalera zartuta. Arraun lagunak, bai, Donosti Arraun lagunak. Antaliak oskorra gaur, Bai, 13 eta 40, 14 segundo gehiago.
Hemen dator Hondarribia, gaurko helburua beste puntu bat jatea Donostiarrari eta hori lortu dute, bai! 28ra, Hondarribiak 13 eta 55. Hemen da Donostiarra, bai Donostiarra, 29 segundo gehiago, 14:06. Donostiarrentzat harturiko denbora hori, eta nagusi beraz, hori jotarrak, 13 eta 26 eunerekoak gero, zehazten direnean datuak eta bideo finisha aztertu eta gero. Haizearen abiadura bataz bestekoa, 14 kilometrokoa, bataz bestekoa. Haizearen joera ipar-mendebaldekoa da, baina hemen ipar-mendebaldeko haizea sartzen denean, abratik hemen nolabait gero zuzendu egiten da. Bueno, Oriok orain 35 puntu, Donostiarrak 28. Gaurko estropada 9. Guztira 14 dira, 5 falta dira. Horrek esan nahi du, Oriotarrentzat, bigarren bukatuta ere estropada denak, falta diren guztiak, nahikoa litzatekela, liga irabazteko. Hemen eunereko eta guztiz datuak, 13, 26 eta 88 Oriorentzat, Garaiarentzat, Eusko Tren Bandera irabazi dute. Arraun Lagunak bigarren 13, 40 eta 88, 14 segundu gehiago, borobil. Hirugarren postuan Hondarribia, 13, 45 eta 44. Eta azkenik Donostiarrak 29 segundora, 14:06 eta 48. Eta zelkapen nagusia, hementxe da, Oriok, bueno, bandera kopurua 7 dira, jardunaldia 8 agertzen dira, baina banderak 7, Arraun Lagunak bat, Donostiarra eta Hondarribia atzetik. Eta bi hauen artean puntu bakarra Ibon, joera ematen du dela Hondarribiaren aldekoa, baina bat edaki, estropadaren budanak ezberdina dira, biharkoa ere ez da txantxetakoa, exigentea da. Giroa dagoen bezala. Gero, falta diren estropada horietatik bata Hondarribian bertan da, eta beste Hondarroan, eta beste biak Zarautzen. Itxaso zabaleko estropadak izango dira horiek. Hor kontua da, hauko zulotik endu dira zuen, Mikel, azkeneko 4 estropadetatik 3 Hondarribiak aurretik bukatu dela, Gipuzkoako txapelketa ere kontutan hartuta, eta badirudi, azken aldian, Kortesen treniruak goraldi bat izan duela, eta gaur ere 11 segundo sartu dizkio, Hondarribiak Donostiarrari. Eta Euskotren elastikoaren zelkapenean, patroien sariari begira, Nadet Agirrek 21 puntu, Andrea Astudillo 15, Nerea Perezek 10 eta Inder Paredesek 2. Eta gaur, bueno, datu bat baita ere, emateko gure ikusentzulei, Orio kontrolpean izan ditu 3 luze, baina bigarren luzean Hondarribia, gero Arraun eta Orio. Segundo bakar batean 3, baina hortxe aldaketatxoa. Eta hori azaltzeko garbi dago, Maria Geisten eta etortzerakoan hor erdikaldetik abantaila izan duela. Eta Oriok hala ere oso gutxi galdu duela, naiz eta bera hori aprobetxatzeko modu egokian ez izan, ezta? Zozketaren eraginez. Emaitza zaratago, arratsaldeko lehenbiziko ondorioa, hauxe da, oraindik, korronteak, urak, behera egiten duela, eta nire ustez dezenteko indarrarekin. Eta 7 puntu dagoeneko, zelkapenean Orio eta Arraunen artean, oraindik 5 estropada faltan oso ongi bideratutik gora. Berdiketa ere bandera kopurua dela eta dana alde. Zeharo okertu beharko luke, Bai. eskifaiak eta kuadrilak eta giroak eta tenak. Halaxe da. Begira, orain behar bada, ez dakit, bai, Nadet Sararen gana joan da eta Itziar Olasagazti patroi lanetan. Bueno, aurrera Sara! Bai, Nadet Agirre, zoriona, eskerrik asko. Bueno, gaur... Eten eginda berriro, eten eginda hori, ea Sara eta gure teknikariak behar bezala moldatzeko baldintzak sortzen diren.
Bitartean, bagoaz, orain bai, konektatuta bagaude, eta bagoaz Iñaki Arostegi jaunarekin bi hitz egitera, laizter izango direlako bere emakumeak bandera jasotzeko garaian. Bueno, Iñaki, soriona lehenik eta bengoz. Eskerrik asko. Garrantzitsua, gaur baldintzak ez ziren txantxetakoak, ematen du aitzea pixka bat jetxi dela, baina etorri garenean hau errespetua sartzeko moduko eremua izan da, ez? Eta garaipena oso garbia hasieratik. Bai, garrantzitsua, zuk esan dezuna. Ni bintzat iritsi naizenen bosterdik aldea honea, bildurra ematezun, korrientean indarra, izia bestaldea, olatu altxatzezun. Eta, bueno, urduri jartzezea ez, eta, bueno, baina egia zan eskak hasieratik, zuk esan dezun bezala oso sendo, usten dut irtera oso nahi indeula, geho bigarren ziagoan mantendu, eta gehortik aurrea estropa junala demora markatuz, eta oso estropa da serioa eta oso gustora. Bueno, Euskotren bandera, eta Euskotren liga ere, eskura duzuela, ez? Esan daiteke, orain bigarren bukatuta falta diren estropadetan, hori nahikoa litzateke, badakit ez dela hori izango helburua, baina horrek ematen du lasaitasuna eta patxada, zuentzat. Bai, patxada ematen du batez ere ikustea estropaz estropadan, entreneruak ematen duen errendimenduak, pasaitugu, estropa bagoitzan gauza ezberdinak gertatu dira eta beti ondo erantzun deu, usten esan deten bezala, liga aurrea doan bezala taldea sendoago dagoela erakusten du, eta horrek emategu lasaitasuna batez ere. Ederki, eskerrik asko eta zorionak. Dale, eskerrik asko zuei. Iñaki Arostegi jauna gurekin eta emakumeak orantxe bandera jasotzera, eta egia zan, pausu galanta eman dute gaur Oriotarrek eta okerrik espada, edo izugarrizko aldaketak ez baldin badira hurrengo egunetan poltsikoan dute liga. Aldrebezkeriak galanta beharko luk, aurten Orio liga ez irabazteko gaina iruditzen zait, Santi Zabaleta egun batetik bestera, larun batetik igandera, 4-5-6 aldaketa egiten ari dela, eta normalean entrenatzaileek hitzordu nagusietara begira, ez dut esaten Santik hori egingo duenik, baina kuadrilla egonkortzen dute, 13, 14, 15 asko jota arraunlarirekin, eta orduan ere puntutxo bat gora egiten dutela. Hor da bandera, Euskotren bandera, zorionak, Orio Arraun elkartearentzat, Orioko emakume hauentzat, eta herriarentzat, gozatzen ari dira urten gizonekin da emakumeekin, eta beste pausu handi bat eman dute gaurko honetan. Bihar eguerdirako ere getxon ez dute estropada eremu erraza izango, metro bateko olatuak iragarrita badira, eta orduan ze gertatzen den, baina momentuz behintzat albiste horixe da, Orio gaurko garaipenarekin, pausu handia eman duela, eta zer dioten gure realizazio taldekoek unitate mugikorretik, alegintxo bat egiten dugun gutxienez testigantza txiki bat gaurko garaiekin. Aurrera Sara! El año pasado en la misma Adeta Agirre berriro, ia entzuten dan, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, esaten ezuna lehen, ez da, gaur patrontzarako egun ona. Bueno, bai, egia da gaur ziagoa beste tamaino gehien bergen ditula, baina, bueno, azte zehar jardun geha hori pixka bat hori lantzen, eta bueno, ondo jantzaigu. Eta beste bandera bat, Bai. Egia zan, posa mateu irabaztiak. Eta aldea handituz, hori da importantena baita ere, banderak ere bai, baina, claro, horrek emate dituen puntua. Bueno, eten zaigula berriro. Gukin bergen guria eta egia da gozatu indeula arraunen, txarra zehon, azkenen kontra gorritea, baina neska gorra dira eta estropa hona indegu. Gozatu, zoriona, eskerrik asko. Estropada bikaina eta, bueno, zorionez, Adeta Agirreren testigantzaren mamia behintzat eskaini digu gure ikusentzulei, eta zeruan dira momentu honetan Orioko emakume. Eta Nadet bera, pentsa ezazue, liderra taldea eta patroien zerkapenean ere, 21 punturekin, iaia beste horren beste, buelta emateko horri izugarrizko dantza izan beharko genuke, urrengo estropadetan ibon. Hori da, orain hauek ordea banderak arraunak altxa bai, baina dagoeneko biharko estropadarekin pentsatzen hasiko dira, Horrela behar du gainera. Larun batetik iganderako errekuperazio marginak hain laburrak direnean, estropadak oso garrantzitsu izaten da ongi errekuperatzen. Hora arraunak! Bueno, iki maniobretan bizko horribiltzen da, baina
Oraingo honetan. Garai batean Orioko traineruan herrita izango zuen. Horregatik. Ederki ba, zorionak Oriotarrentzat, garaipen ederra. Hemen Ibai Zabaleko uretan, Santurtzik antolatutako estropada eremua, Euskotren bandera jokoan, 9 jardunaldi jokatu dira jadanik, eta ikusi lider sendoa, lider indartsua, hori da Orio, 35 puntu ditu, eta bigarrena 7 puntu gutxiagorekin dugu Donostia Arraun Lagunak. Eta bekaldeari begira orain, indarra, burua, gorputzaldia,